Baina aldatu ezkero gero, baietz ipini penetan. Zure ikasle horiek nola, ote dabiltzan kezketan. Nahiko dirua gero oporrak, ta berriro ere bueltan. Zera gozpen ikusten dezu, esan dizudan horreta. Ni egunero klasera nator, beti txintxo eta garaiz. Zuk ikastetxez aldatu dezu, azken urte hauetan maiz. Soldata ona opor luzeak, naiz nagon aurpegi alaiz. 40 urte hemen egonda tripa botatzen ari naiz. Zabiltza oso, 40 urten ostean. Zu ikusita enago bani, ala zabiltzan ustean. Nik ere zerbait egin behar det, aizu hori entzutean. Alda dezagun bizi modua beste 3-4 urtea. Zure goera ez dezu maite, ta ez zaude horren alai. Noizbait postu bat lortuko dezu, ta egon zaitezke lasai. Naizta oraindik izan daiteken, ni ondo irakasteko gai. Lezio dena nik buruz dakit, ta ikasleek ere bai. Lehenbiziko puntua. Polizia atzetik izaten da sarri. Txikitu nahi dituzte 11 aberri. Joko zikinean hor, xator eta zerri. Jabean orden ikusi, ta ez da harrigarri. Ege austerik egin, aldezu sekula. Legearen aurrean, naiz horren aula. Gezurra litzateke, esan da sekula. Antezedetan daukat zerrenda mardula. Eskutatzeko zein da leku egokia. Kapela bat hartuta, gero berokia. Leku isila behar du, ta ez garestia. Gaztetxe hon bat egu behar dan guztia. Zorrek ezin ditugu oskuntu baino gehiago izan. Itza, izerdia. Izerdia. Bustia sentitzen dut, lepoan atzean, jende
aurrean, bertxok kantatzean, neskato eder batekin, larua jotzean, adrenalina gora zainetan sartzean, bizirik sentitzen naiz tanta bakoitzean. Puntuekin hasiko da. Polizia atzetik izaten da sarri. Kontu hoiek gogora zertako ekarri. Jendea ibiltzen da sarri oso larri, lagundu egin behar zaio albada elkarri. Lege austerik egin aldezu sekula. Izugarria hori pentsatu dezula. Naizta bertsota naizen ni mutil aula. Legea zorroz bete aukera mardula. Ezkutatzeko zein da leku egokia. Pentsatu ezkero nonai badago tokia. Bilatu egin behar nik erabakia. Polizian aurrean alperrik txikia. Izerdia, izerdia. Gaur ilusioz etorri gera, zelaia dizti ontara. Gaur txapelketak joduelako, areto ontan aldaba. Jende aurrean kantatzen hasi, azen olako ikara. Denok aurrera pasa nahi dugu, egia hori eta ara. Ez zaigu inporta guri xurtzean, zerbaitetarako badan.